Asegartzek jarritako 3 pilota ikusiko ditugu datorren igandeko finalean. Irujok bere enpresako bakarra aukeratu baitu. Y casi las dos. Aimar Olaizola aurtengo txapelketan gozakaitz ibili bada ere, Kaiolako 8. finalean da. Eta hemen garbi dona, urtero ezin diala, 2 txapela o 3 txapela irabatzit. Hortik aparte, berriz final bat, ez dola helburu zeba 8. irabazteko nik uste. Nire helburu finalean eta dudik txapela irabazte dela, baina txapelan gatik ez 8. izango litzakelako. Irujok lauterdiko txapela irabazita berez ere aparta izan den urtea biribilduko luke. Ojalá gane, ¿no? Pero bueno, quiero esta chapela del 4,5 como si no hubiera ganado ni el mano a mano ni el parejas. Finaleko gakoaz galdetuta, errestoa aipatu dute biek. Pero es el saque, luego también es el saque remate, que tener cuidado y que restar casi perfecto y es fundamental en el 4,5. Importantea sakea, baina errestoare, bai, nik uste gaurko unen buruz ez baldin ongi restatzen, nik uste oso zaila partiu gaur atetzea. Eta, ian den garbi daukit, sakatutik aparte ongi ez baldin errestatzen zaila izango dela.